horretan hartu ditugu erabaki batzuk, nik esango nuke herriarentzako, Bergararentzako, Bailararentzako eta lurralde osoarentzako ere garrantzitsua direnak. Hain zuzen ere, alde batetik orain arte soka luzea izan duen auzi bat konpontzeko bidean ipini dugulako. Bi helburu nagusi daude, alde batetik zahar berritze horrek ondare bat mantentzen du eta balioan ipintzen du, eta bestetik baita ere ekipamentu bezala, kultur erabilera anitzeko ekipamentu bezala martxan jartzeko, Bergarak azkeneko urte luzetan beharrezko zuen ekipamentu bat edukitzea Gipuzkoako Foru Aldundiaren ikuspegitik beharrezko ikusten genuen eta egoki eta hortan gure kontribuzioa egin dugu. Importantea da ondarearen ikuspegitik ere. Oso ondare importantea berrerabili egiten da, birgaitu egiten da, rekuperatu egiten da, eta ez bakarrik kontemplaziorako, baizik eta erabilerarako.